Txanburu gailurrean gaude. 2025ko hirugarren mendi puntuagarria. Etorrigia igatikan, han aurrian antena hori ikusteana, Iruñatikan jaka bidean, aurreneko mendia eskubira begira daudenak. Hemen dazkau dana haize errotak, haizeik ez da eta ez da biltza movimentuan. Baina dana haize errotaz beteta dago. Bestela mendi zoragarria, basua oso salbajia eta hotza bestela. Txispita batzuk ditu eta elurretan ditu. Horbeian aurrez aurre Iruña. Txanburu. Zenba maider? 1128. 1128. Oso ondo. Txanburu.